Naiz irratian, bigarren kafea. Mila 1957ko martxoaren 8an, industria iraultza bete-betean zegoela, New Yorkeko kaleetan manifestazioa egin zuten ehungintzaren sektoreko emakumeengatik. Lan baldintza gogorrak salatzeko erabili zuten ausardiarengatik. 1977ko martxoaren 8an, Euskal Herrian, Bilbon, munduko emakume danen borrokarekin elkartasuna lelopean elkartu ziren 700 emakumeengatik, aitzindariak izan zirelako. Egun hartan, Gasteizen kalera atera nahi zuten, baina ezin izan zuten emakumeengatik. Gaur manifestazioetara joan nahi duten eta hainbat arrazoiengatik ezingo duten emakume guztiengatik. Gure ahotsak beraien bozgorailu izan behar duelako. Negarrari beldurrik ez dioten gizonetan, karminezko espainetan, txiste txarrenek erantzun dituzten aurpegietan, serioenetan, erantzukizuna ere diren Urtero, 600.000 eta 800.000 pertsona inguruk zeharkatzen dituztelako nazioarteko mugak salerosketaren biktima gisa. Sexu esklabotza horren 88% emakumeak eta neska gazteak direlako. Horietatik 30% baino gehiago adingabeak direlako. Datuak etxigarriak direlako. Save the Childrenen arabera, taldeko sexu erasoi buruzko datuak azken urteetan 64% hazi direlako. Egin aitortza, gure amatxi izan zen, eskua eta bihotza. Zuen gandik jaso ditut, horixe da maitasuna, borrokatzeko indarra, ta imaiteko gaitasuna. Kalkuluen arabera, Euskal Autonomia Erkidegoko barne produktu gordinaren 22% emakumeek doain eginiko etxeko lanetik datorrelako, eta datu hori ez delako apenas aldatu azken 20 urteetan. Gizon batek ordainsaririk gabe egiten duten lanordu bakoitzeko emakume batek 7 ordu tardi egiten dituelako. Emakume eta gizonen arteko soldata arrakalarengatik. Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian 7.573,03 eurokoa delako. Pentsiodunen soldata arrakala 135%koa delako. Emakume batek 98 egun gehiago egin behar dituelako, lan gizon batek beste irabazteko. Gaurko egunarekin, etekin ekonomikoak lortzeko aprobetxatuko duten instituzio publiko zein pribatu asko daudelako. De todas depende de cómo tú me apodas, pero no voy a ser la que obedece porque mi cuerpo me pertenece. Yo decido de mi tiempo como quiero y donde quiero. Independiente yo nací, independiente decidí. Yo no camino detrás de ti, yo camino de la para aquí. Tú no me vas a humillar, tú no me vas a gritar, tú no me vas a someter, tú no me vas a golpear, tú no me vas a denigrar, tú no me vas a obligar, tú no me vas a silenciar, tú no me vas a callar. No sumisa ni obediente, mujer fuerte, insurgente, independiente y valiente, romper la cadena de... Justiziak logika patriarkala aplikatzeari uzteko. Indarkeria matxisten aurkako legeak eraginkortasunez aplika daitezen. Indarkeria matxisten biktimei egia babesa ordaina eta justizia gauzatzeko. Sexu indarkeria gure gorputzen jabekuntza patriarkalaren adierazpena delako. Zaurgarritasun egoeran dauden emakumeei gehiago eragiten dielako. Maskulinotasun bortitzak normalizatzen duen imaginario kolektiboa areagotzen dutelako. Indarkeriarik gabeko bizitza bat nahi dugulako. Puedo ser protagonista de nuestra historia y la que agita la gente, la comunidad, la que despierta la vecindad, la que organiza la economía de su casa, de su familia. Mujer libre se pone
Egoera administratibo irregularrean dauden emakume migratzaileak bereziki babesik gabe daudelako sexu indarkeriaren aurrean. Horrek babesa eta justizia bilatzeko aukera baldintzatzen duelako. Cuando me encuentren, que digan siempre, que digan siempre que fui cantora viviendo sueños. Indarkeria patriarkalak emakume guztiak erasotzen dituelako. Lesbiana, hetero, soldatapeko edo langabetu, prostitutak, ama direnak eta eskarenak, baina ez digulako guztiei maila berean eragiten, eta hortaz kontziente garelako. Neskatoak bere banakotasuna garatzeko eta maitasun erromantikoaren esparrutik ateratzeko eziko dituen heziketa afektibo sexuala eraginkortasunez susta dadin eskatzeko. Erailduak, bortxatuak, esplotatuak edo jazartuak ez izateko, beldurrik gabe bizitzeko mundu bat eraikitzeko. Premiazkoa delako indarkeriak desagraraztea, bizi nahi dugun bizitza aukeratu ahal izateko. Solita a ver estrellas, amar la vida si me matan. Gertatzen zaigunaren erantzunkizuna gurea dela esaten digutelako, eta ez erasotzen dutenena. Atzartean giltzak eramaten ditugun aldi bakoitzeko, ilea aske uzten dugun aldi bakoitzeko. Etxeko atarira osorik iristea garaipena bat dela sentitzen dugun bakoitzeko. Emakume izena daramaten kaleak ere ez ditugulako gure sentitzen. 15 eta 59 urte bitarteko emakumeen laurden batek baino gehiagok bikotekidearen indarkeria jasan dutelako noizbait. Datu hori ziurrenik asko altuagoa delako. Indarkeria matxisten biktimek egia, babesa, ordaina eta justizia merezi dutelako. Gaur, plazetan, emakume izateagatik hildituzten emakume guztiak falta zaizkigulako. Nire izanik ez karteletan, nire izanik ez papeletan, ta esan dezagun argi, ez zarela behar beste egiten ari. Ez esan baiet, ez esan baiet, ez esan baiet. Legedi berriak idatziko ditut azaletan, behintzat irakur ditzazun biluzten azunetan. Hilabete hasieran, 4 gizon atxilotu zituztelako Bilboko klub batean emakume bat sexualki esplotatzeagatik eta emakumeak legez kanpo erroldatzeagatik. Galdakaon gertatutakoagatik, 37 eta 21 urteko bi gizon atxilotu zituztelako sexu erasoak eta intimitatearen aurkako delituak leporatuta. Gutxienez 6 adingaberi opariak eskaintzen zizkieten sexu harremanak izatearen truke. Tolosan 8 emakumek salaketa jarri dutelako osteopata baten aurka, sexu askatasunaren aurkako jokabidengatik eta ukituengatik. Salaketa gehiago egon daitezkeelako. Ustelduko zaitut libratzen zaituzten kartzeletan, amaitu da eiza, luzegia da zure krimenen geriza. Bizi nahi du libre zure legeen kontra. Elkarteratzeko deialdi ugari ditugu Euskal Herrian. Bilbon arratsaldeko 7 Jesusen bihotzatik, Gasteizen 6 San Antonetik, Donostian 6 Antigoko tuneletik, eta Iruñean arratsaldeko 7 Antonio Utxitik, eta 6 herriko etxeko plazatik. Hauetxek hiriburuetako deialdiak, baina beste herri eta lurraldeetan ere egingo dira. Batzuk aipatze aldera, 7 Altsasun Foru Plazan, Tuteran 8 Foru Plazan baita ere, Irunen 6 eta 4 Santiago Zubitik, Durangon 7 Andramaritik abiatuta, Guardian 7 eskualdeko manifestazioa egingo dute bertan, hitzordu asko. Arrazoi hauek guztiegatik, emakume nazioarteko eguna aldarrikatzen jarraituko dugu. Gaur, plazak, kaleak eta txokori txikienak borroka feministaz beteko ditugu. Emakumeak zapaltzen dituen sistemari aurre egin nahi diogulako. Gaur, martxoak 8 ditu, ostirala da, eta emakumeen nazioarteko eguna da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera.
Zuekin, Oiana Maritorena Genbe, egunon. Egunon. Zuekin, Aritz Alkubia Tamaio, egunon. Egunon, oindik ez dut koreografia ikasi. Egia. Eta zuekin, Goiuri Ezeiza Arandia, gaur aserre, oso aserre. Zituen gerla gusia eta utza auzolana etxaldea ligizaren eriotza. Esan bezala egunon guztioi, hau bigarren kafea da, zehazki bigarren kafearen 751 saioa. Martxoak 8 ditu, goizak 10 eta 17, gu hemen 3 ikusleen artean askoz gehiago eta txatean 12,9ko puntuazioa eman diote gure koreografiari. Zenbaki hauekin moldatzen naiz, Gure amatxi izan zen eskua eta bihotza. Zuen gandik jaso ditut horixe da maitasuna. Borrokatzeko indarra taimaiteko. Paulin eta Julietek Izarorekin egin zuten elkarnara entzuten ari gara, borrokatu eta eman izena du abesti honek eta oso aproposa iruditu zaigu gaurko egunerako. Ezaztu gaur martxoak 8 delako eta behin eta berriz errepikatuko dudalako gaur martxoak 8 emakumeen nazioarteko eguna delako. Bere alabak izan nahi zuen ama birgina. Oiana Maritorena Genbe, zein da zure maite duta? Ba, maite dut ez bat, dakart. Eta lotu ingo dut, lehen ni gaur Donostiatik trenez etorri naiz, eta trenean badaude langile batzuk, ezta? Trenean bertan segurtasunekoak. Eta pasa dira, eta gero berriz ere eskatu digute, bakoitzari eskatu digute txartela. Eta sentitu dut, oztasun bat, eta boterearen indar bat, oso gaizki sentiarazi nautena. Ez dute egunon ere esaten, ez dute ez da kaixo txartela erakutsiko didazu mesedez esaten, zuk ulertu egin behar duzu, baino ez dakit pertsona gara eta uste dut hitz egin behar dela, eta tratatzeko modua sentitu eta hori boteretik ari zirela. Eta orduan konektatu dut, gaur emakume nazioarteko eguna izanik, ez? Zenbat emakume, seguraski joan diren momenturen batean udaltzain, ertzain gure kasuan, ez? Euskal Herrian, Euskal Autonomia Erkidegoan, olako norbaiten gana salaketa bat jartzera edo beraiek bizi izan duten egoera desatsegin bat kontatzera, eta seguraski olako oztasun eta horrelako botere jarrera sentitu. Eta, ze gogorra izan behar dunez, askotan entzuten da, salatu dezatela, esan dezatela, bai, baina horrelako egoera bat aurkitzen duzunean, edo horrelako pertsona bat aurrean, egia esan oso eroso, seguraski ez zara sentituko gertatu zaizuna azaltzeko, edo sentitzen ari zaren hori guztia, kanporatzeko. Eta ordun, hori, botere harreman hoiek, ez, nolabait kasu askotan ematen direna, baina olako egunetan gehiago, ez, konektatzen duzu agian emakumeek
sufritu dezaketen indarkeria horrekin. Eta, bueno, botere horreman horiek aldatu egin behar direla eta landu egin behar dela asko eta ja. Bogokatzeko indarra ta emaiteko gaitasuna. Eta zer maite du, eta edo zer ez du maite Aritzalko Bilatamaiok? Bueno, gaur nahiko haserren entorren, nire maite ez dut batekin, baina beste egun baterako utzikut, eta gaur, martxoak sortzi daukaulakoan hemen, zer maite dut, gizonok daukagun autokritika egiteko kapazitate hori maite dut eta uste dut garrantzitua dela. Zeuen borroka bat da, baina gu ere gizartearen parte gara eta arazoaren parte gara, evidentemente. Arazoaren arazoa gara. Modu baten ala bestean alakoa da, eta guk bebai baukagu konstrukzio feminista horretan gure parte harta, eta batez be, gure buruarekin egin behar dugun autokritika eta dekonstrukzio hori. Eta, nola ikusi duan ez hori posible dela eta ez dela erraza, baina egiteko gaitasuna dugula, hori maite dut nik. Gordeka gotorleku bat dut bizkarrean, doana munduaren kontrakarrean. Imaginatu zaitut arnaskantuka, nire gorputz gainean Nik maite ditut, azkeneko asteetan, hilabeteetan, urteetan, hamarkadetan, lanean jardun duten mugimendu feministetako emakumeak. Asko aurreratu dugulako hainbat alderditan, beste bide luzeak geratzen zaizkigulako aurretik, baina zerbait aurreratu badugu beraiengatik izan delako. Beraiengatik eta norbaitek esango du, baina legeak eta genero politikak eta garrantzitsuak direla, baina eske legeak eta genero politikak ez ziren gertatuko ez balitz mugimendu feminista horiengatik eta beraiek bultzatutako borrokarengatik eta beraien irmotasunarengatik. Beraz, nire maite duta beraientzat gaur arratsaldeak Euskal Herriko txoko guztiak gaur arratsaldean manifestazioez beteko dituzten emakume horiengatik, ze garrantzitsua da, deialdia ikusten bali baduzu jun eta ara joatea, baino kontziente izatea baita ere, manifestazio hori ez litzatekela gertatuko, aurretik antolakuntzan diharduten emakumeengatik ez balitz. Beraz, nire maite duta gaur beraientzat, gerora elkarretaratze eta manifestazioetan parte hartuko duzuen beste guztiontzat ere bai, eta orokorrean emakume guztientzat oso egun inkigarria iruditzen zait, eta ez dut negarrik egin nahi, bigarren kafean egiten dut negar, ez dakit, 3 astez behin edo horrela, eta ondo daramat, aspaldian ez dudala negar egiten, baina gaur iruditzen zait. Agian uneren batean egingo dudala, nire maite duta esan bezala mugimendu feministari, bai Euskal Herrikoari eta baita nazioartekoari, eta bereziki gaur ezin aipatu gabe utzi Gazako zerrendan erditzen, momentu honetan, etxoletan erditzen ari diren emakumei. Erditze bat gogorra balin bada munduko ospitale honenean, ez dut imaginatu nahi zer izan behar duen horrelako sarraski batek inguratuta erditu behar bazara. Beraz, emakume palestinarrei eta zapaldutako herrialdetako emakume guztiei besarkada bat hemendik. Que
Tiembla el Estado, los cielos, las calles, que teman los jueces y los judiciales. Hoy a las mujeres nos quitan la calma, nos sembraron miedo, nos crecieron alas. A cada minuto de cada semana nos roban amigas, nos matan hermanas, destrozan sus cuerpos, las desaparecen. No olviden sus nombres, por favor, señor presidente. Bibir Quintana eta Mon Laferteren Canción sin miedo entzungo dugu, beste edozein saioetan agian gainetik hitz egingo genuke eta abestia zapalduko genuke, baina gaur osorik entzungo dugu, beharrezkoa delako. Las madres buscando a Tijuana, cantamos sin miedo, pedimos justicia, gritamos por cada desaparecida, que retumbe fuerte, nos queremos vivas, que caiga con fuerza el feminicida. Yo todo lo incendio, yo todo lo rompo. Si un día algún fulano te apaga los ojos, ya nada me calla, ya todo me sobra. Si tocan a una, respondemos todas. Soy Claudia, soy Esther y soy Teresa. Soy Ingrid, soy Fabiola y soy Valeria. Soy la niña que subiste por la fuerza. Soy la madre que ahora llora por sus muertas. Y soy esta que te hará pagar las cuentas. Por todas las compas marchando en Reforma, por todas las morras peleando en Sonora, por las comandantas luchando por Chiapas, por todas las madres buscando en Tijuana. Cantamos sin miedo, pedimos justicia, gritamos por cada desaparecida, que retumbe fuerte, nos queremos vivas, que caiga con fuerza el feminicida, que caiga con fuerza el feminicida. Y retiembla en sus centros la tierra al sororo rugir del amor. Y retiembla en sus centros la tierra al sororo rugir del amor. Bilintz, zineaz jakin nahi ez duzun guzia. Bota ezaket eske ez nineta aguantatu. Bota ezaket kakadato bat enela bat izatek zer ikusi daukana. Itxein, Bai. Itxein, Hau zantzuk zenuna ere. Bazpa ere, venga, esan. Angela Basatek momentu batean esaten du right here, right now. Oh. Eta bere ahotsortatik sample hori erabilizun Fatboy Slimek abestieri sortzeko. Bai? Aha. Vaya. Data, kakadato combinado, Arete, Domini de Coco, Bidartísimo. Bai. Gustatu zait? Telepatia. Kooperazioa. Gustatu zait. Eta prestatu gabe, gainera, Bai. Ni gauza batzuk esan nahi dute personaje honen inguruan. Bota. Bat, zenbat kotxe ditu? Ja, bastante. Dauka limusina bat, gero erretzen zaio bat, botatzen du itsasora, gero beste bat dauka. Osea, nik bat daukat eta nahiko lan. Non dago Andrea honen semea? De farra, uzten du. Eta gero beste gauza bat, urtezarretan Los Angelesen kristonotza egiten du. Orduan, ez jarri protagonista hau tirantetan, kalean, mundua lertzea ardoan, momentuan, tirantetan, guapísima, minifalda batekin. Gero gainera, totola ba honek esateko ze komentario mierda egiten du. Nera, zuri hobeto gelditzen zaizu, ez? Bai, oso guapa zaudet. Nik ja erran ditut erran behar guztia.
Entzun Naiz Irratiko webgunean edo podcast plataformetan. Naiz Irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz Irratia. Denboraren zama, uragazia edana. Guztion aldana, hobetu zoraina, garena eta ez izana. Eman, hartu, eskua, egin, utzi, lekua, ikus, senti, gure naia. Apur, suntxi, arkua, hau da, gure patua, ikus, senti, gure naia. Mozu ditzagun entzak, emandako ezentzak, irekiateak. Bigarren kafeko ikusle finenek esango dute, zerbait gertatzen ari da hemen, ze izortze santin ikusten dugu pantailan, baino entzuten ari garena, ez da Belakoren The Craft, eta izortze etortzen den bakoitzean, kolaborazioari hasiera emateko, Belako jartzen du, ze gertatzen ari da? Zeukin saldurik geunde. Eman, hartu, eskua. Eta egia da, beti izortzeri ongietorria emateko The Craft entzuten dugu, baina gaur martxoak 8 da, eta izortzek aurreratu digu, zertaz jardungo dugun gaurkoan, eta pentsatu dugu Janus Lesterren Ertzak izeneko kantu honek, Ertzak emakumeak zientzian izena duen abesti hau, oso aproposa zela gaurko. Egunon izortze? Kaixo, egunon dan hori. Zer moduz gaude? Oso ongi. Oso ongi. Ostirala da, ja. Asteburu saia dago. Ostirala da, hemen nahiko giro ona daukagu. Eguzkia pixka bat diskutatu da, baina alare nahiko gustora gaude, guere pozik gaude. Pozik, baino tamainan, ze martxoak 8 da, eta horrek beti pixka bat jartzen dizkigu begiaren aurrean, arrakalak eta desberdintasunak eta urteko balantzeak, eta horrekin pixka eta haserretu egiten gara, baina gu ere orokorrean pozik. Eta nola ez, landu beharreko gaia emakumeak zientzian, bai ikusgarritasuna eta bai parte hartzearen arabera azpimarratu beharreko gaia eta nork izortzeko baino hobe honi buruz hitz egiteko. Emakume batzuk errepasatuko ditugu izortze, zeinekin hasiko gara? Bueno, zuk esan bezala oso garrantzitsua da, ez? Emakume zientzialariei ikusgarritasuna ematea, urteetan zehar ez digutelako eman, eta hasiko gara, ezagutzen deneko emakume zientzialari lehenengoetarikoa bat, Alejandriako Hipatia deitzen danekua. Igual, noiz baita entzunen esan duzue, uste da izan dela lehenengo emakume zientzialaria, eta orduan normalean emakume zientzialari buruz hitz egiten danean beti hor agertu egiten da, ez? Eta Alejandriako Hipatia, Alejandrian jaio zen, hortik datorkio izena, bai, 370 urtean, orain dela urte pila bat. Jakin badakigu Alejandrian oso liburutegi garrantzitsua egon zela, ez? Eta baita ere dakigu Hipatiaren aita baita ere zientziarekin erlazioa bazuela, ez? Orduan bi faktore horiek elkartu ziren, eta orduan Alejandriak, Hipatia ikerkuntzaren edo zientziaren munduan sartu zen poliki, ez? Hor bertan zeukan liburutegiari esker, asko irakurtzeko aukera izan zuelako, ez? Eta niretzako hola, kuriosoa dan zerbait da, Hipatia zientzialaria zela, baina kuriosoa da, esan dezagun letrak
eta zenbakiak uztartzen zituen, ez? Mhm. Zebera matematikaria zan, astronomoa zan, ez? Baina filosofoa ere bazan, ez? Orduan hori iruditu zait oso gauza kuriosoa. Bueno, bera geometrian batez ere aditua izan zen, baina esan beharra dago, ean bertan Alejandriako lehenengo emakume irakaslea izan zela, eta kasu honetan klaseak ematen zituen filosofiare buruz, bera aditua zen Platonen, bai? Mhm. Ez gara filosofia sarituko, zenik hortan gutxi dakit, baina, bueno, kuriosoa da, bueno, hori biak uztartu zitula, matematikak eta baita ere letrak esan dezagun, ez? Eta hori oso kuriosoa iruditu zait. Bai, gero, bueno, guri behintzat, hezkuntza asko aldatu da azkeneko urteetan, baina guri eskolan behintzat beti esate ziguten, edo bata edo bestea. Edo zu zenbakiekin ona zara, edo hitzekin ona zara, baina biak, bueno, etzen ez da pentsatu ere egiten, ezinezkoa zen, eta orduan aukeratu bata edo bestea, eta ara non, Hipatia ari zaigun duela ez egitzen bat mende atzera eginda erakusten, ba izu, emakume batzuk bai, ez aldutela eta bietan jarduten zirela. Bai, hala da. Bueno, hemen nota tristea da, Hipatia erail zutela, Hipatia eta bere aita, bueno, ohitura paganoak zituzten, batez ere, tradizio grekoekin eta ibiltzen zielako, eta hori garaiko kristianoei ez zitzaien bat ere gustatu, noski ez zitzaien gustatzen ere, emakume zientzialari bat egotea, eta Hipatia erail egin zuten 915. urtean. Egia esan, historia pixka bat ezagututa ez gaitu harritzen horrelako albiste batek, ez? Edo horrelako datu batek eraile egin zutela, bueno, pentsatuz, ez? Gerora emakumeak zerbaitetan hiltzen balin baziren, sortzaileak balin baziren, sorginak deitzen zitzaien eta erre egiten zituzten, pentsa, ez? Alejandrian horrelako jakituria eta bueno, horrelako beste sinesmen batzuk zalantzan jartzen zituen norbaitekin, zer egingo zuten, bueno. Hemendik gure omenalditxoa Hipatiari. Bai. Guazen emakume gehiagorekin izortze? Bueno, orain itxingo dugu Marianin buruz. Marianin Inglaterran jaio zan, bueno, paleontologoa zan, bai? Paleontologoa zan, baina kuriosoa da, ze bere paleontologiarekiko maitasuna hasi zan negozio bat bezala. Bera familia oso pobre batean jaioa zan, Inglaterrako kostaldeko herritxo batean, eta bera eta bere aitak egiten zutena bizirauteko zan fosilak jaso, eta bertaratzen ziren turista aberatzei saldu. Bai? Eta horrela, bueno, lortzen zituzten diru pixkat, bueno, familia aurrera ateratzeko, ez? Kuriosoa da, ze bakarrik 11 urte zituen bere aita hil egin zenean, eta, bueno, berak hartu zuen negozioaren ardura, baina, bueno, negozio izatetik, bai, horrekiko maitasuna izatea pasa zuen, eta, bueno, Marianinek lortu zuena izan zen, dinosaurio askoren eskeletoak, orain arte ez ezaguna ziren dinosaurio espezie askoren eskeletoak aurkitu izan zituen. Eta zergatik da garrantzitsua? Ze garai horretan, espezien suntzipena gertatzen zenik, ez zuten sinisten. Ara? Usten zuten, ez zela espezien suntzipeni gertatzen. Eta berak, klaro, aurkitzen zituen, zurdurak aurkituta, esaten zuen barkatu, baina zurdura hauek ez daukate zer ikusirik gaur hemen ditugun espezieekin, ez? Eta berak lortutako aurkiguntza horieri esker, espezien suntzipena asistitzen zela, baieztatu zen nolabait. Eta gero gauza ere kuriosoa eta graziosoa iruditu zitzaidana, da, bueno, garai horretan baso dela harri misteriotsu batzuk, bai? Bezoar deitzen dieneko harriak. Inork ez zekian sartzen, harri horiek. Eta emakume zientzialari honek aurkitu zuena izan zen, hain zuzen ere, zirela dinosaurioen gorotz fosilizatuak, bai? Bai?
kuriosoa iruditu zaiz, bueno, nik ez dakit ziren larriak eta tira, gorotzak ziren. Gorotzak ziren. Eta garrantzitsua da, ze gorotxorrari esker edo gorotxoien ikerketari buruz, ikerketa eginez, lortu zuten jakin ere dinosauroak ze elikadura mota zeukaten, ze bizitza mota zeukaten, orduan alde horretatik, ere, aurkikuntza oso garrantzitsua izan da gero dinosauroen bizimodua ulertu ahal izateko, ez? Eta hemen, ez zuten hil. Baina esan beharra dago, ez ziotela sekulan ere utzi bere aurkikuntzak aldizkari zientifikoetan publikatzea. Bi arrazoi nagusiengatik, bat emakumea zelako eta bi gainera pobrea zelako. Garai horretan pobre eta emakumea ezin zituen horrelako aurkikuntzak argitaratu. Bere aurkikuntzak argitaratu egin zituzten, noski, baina sekulan ere ez zuen artikulu zientifiko horiek sinatu. Orduan, invisibilitatearen adibide oso ezaguna. Bai, Samarnuen bitxia dela ez, oso bitxia iruditu zait, hasiera. Nola hasi zen bera negoziorako, eta gero bilakatu zen benetan zientzialari, ekarpen garrantzitsuak egin zituen zientzialaria, ez da gizu inoiz, nondik etor daiteken. Iaia nahi gabe, ez da? Hori da, zure pasioa nondik sortu daiteken, inoiz ez da gizu. Bai, ala da. Ies egiten diozunetan jarraitzen zaitu. Eta aipatu beharreko beste bat, Barbara McClintock. Bai, Barbara McClintock, estatu batuarra, 1902 urtean, jaioa, eta kasu honetan genetista izan zen bera, bai? Geneekin ibili zen, genoma aztertzen ibili zen, baina batez ere landaren genoma aztertu zuen. Emakume hau botonekan doktoratu zen, eta gero Missouriko Unibertsitatea lanean hasi zen. Baina kriston traba jarri zizkioten emakumea izateagatik, dekanoak eta esaten zion ezin duzu ikertzaiekide gizonezkoak izan, beraiekin zerbait gehiagokiko bazenu kalera zoaz, horrelako mehatzuak onero jasotzen zituen, bai? Eta azkenean utzi behar izan duzuen lana, eta beste leku batera joan zen. Eta, beste leku horretan, hasi zen aztertzen artoburuak. Eta zer da kuriosa, fijatzen, guk eginetan artoburuetan pentsatzen dugunetan horiak imaginatzen ditugu. Baina berez artoburuetan kolorez berdinetako artoak daude, bai? Eta, berari hori kuriosoa iruditu zitzaion esaten zuen, landare berdinetik dator artuburu hori, zergatik arto bakoitzak kolore badaka. Bai? Azkenean genetika berdina daukate, genoma berdina daukate, eta orduan oso gauza arraroa iruditu zitzaion. Orduan, bera konturatu zen, arto ale bakoitzaren genoma aztertuta, egia zela gene berdina zituztela, baina gene horien posizioa genoman zehar ezberdina zen, ezberdin lokalizatuta zeuden genoman zehar, ez? Eta horreri esker, deskribatu zuen gaur egun oso garrantzitsua da, gauza bat dela transposizio genetikoa, bai? Nik uste hemen irratean bertan noiz baititz egin dugula hortaz, baina transposizio genetikoa da, gene salto egiten duten geneak, bai? Genomaren leku batetik bestera mugitzen dienak. Eta, bere aurkikuntzari esker, gaur egun badakigu, espezien artean dauden variabilidade asko, o inkluso espezie berdinean egon daitezkeen variabilidadeak, gene salto egiten duten gene horieri esker diela, bai? Oso garrantzitsua be bai. Barbarenen kasuan behintzat, posteko datu bat badaukagu, dela Nobel saria jaso zuela, okerrez banago. Bai, jaso zuen, baina bere aurkikuntza aurkitu eta 50 urtera. Orduan, kostatu zitzaion, 1993 urtean, eman zioten, eta, denbora asko pasa behar izan du zuen, aurkitu zuenetik Nobela jaso zuen ere arte. Ez da horrela izaten normalean gizonek. Ez, hori da, gizonek ez dute inbeste itxarun behar. Hori da. Nola lortu erregabe, lurra ustida euririk egin gabe, azkarri noa eta azkarra joane, beti izango dagoiz, duraik, esan ondagoen minako begia merezi badu egin bian, horretzango nahi. Eta emakumez eta herri aldez aldatuko dugu. Orain, Txinara joan behar gara.
bai, txinaragoaz, ea ondo esaten dudan, Chien Xiun Win. Ez dakit horrela esango da, Bai, emakume honi buruz hitz egingo dugu, hau Txina 1912 urtean jaiotako fizikari esperimentala da. Hemen hau, bai, eta ere Txinako herri txiki batean jaio zen, imaginatu 1912 urtean herri horietan emakumeek zituzten eskubideak zeintzu ziren, bai, erotik oso gertu zeuden. Eta hemen, sorte auki zuen emakume honek ere, bere aita emakumeen eskubideen defendatzaile sutsua zelako, bai, garai hartan. Bai. Eta bere aitak egin zuena izan zen herri txiki horretan, neskentzako lehenengo eskola sortu, bai? Orduan, horaz izan, emakume zientzialari honen, formakuntza edo, gero azkenean estatu batuetara mugitu zen, garai hortan, estatu batuak garrantzia handia zekaten, unibertsitate hoberenak zeuden, eta ikerketa egiteko herrialdea aproposena izaten zen. Eta bien Kalifornian doktoratu zela, kontratatu zuten Kolumbiako Unibertsitatean Manhattan proiektua aurrera eramateko. Bai? Eta igual Manhattan proiektu ez, entzun duzuen noiz bai, ze bomba atomikoarekin erlazioa dauka. Orduan, emakume honek egin zuena izan zen, uranioa aberazteko metodologia bat garatu. Hain zuzen ere, tristea baldin bada ere, bomba atomikoaren eraginkortasuna hobetzeko intentzioarekin. Bai? Baita ere, proiektu horien baitan, nola erradiaktibitatearekin lan egiten zuten, baita ere, bera garatu zituen aparatu batzuk erradiaktibitatean neurtzeko, azkenean ikusteko pertsona horiek horretan lanean zeudenak zenolako esposizio maila zekaten. Orduan, bera horretan ibili izan. Eta gero, bere aurkikuntza garrantzitsuena ez dauka zer ikusirik bomba atomikoarekin, baina emakume honek aurkitu zuen zerbait errefutatzen zuena, eta hau irakurriko duze, nik ez nuen ezetuan, paritatearen kontserbazio legea errefutatu zuen. Bai? Hori zer da? Lege horrek esaten zuen atomo erradiaktiboak simetrikoki indargabetzen diela. Bai? Eta berak, aurkikuntza batzuk egin zituen, lege horren kontra egin ahal izateko. Eta hori izan daiteke, bere aurkikuntza edo bere hito nagusienetarikoa dela. Osondo, ez dugu ulertu? Ez. Bik ere ez. Baina, garrantzitsua izan. Baina izenez eta badirudi baietz, eta antza denez, ekarpen oso garrantzitsua, berez? Gure aitortza berari, naiz eta guk ez ulertu. Eta ze garrantzituak diran erreferenteak gure bizitzan, eta gure lehenengo erreferenteak beti izaten dira gurasoak. Osea, ze importanteak diran gurasoak, eta gai hontan ze importanteak diran behai aitak. Aitek, ematen diuten testigo hori edo eurek bizitakoaren gatik gutxikitan jasotzen duguna importantea da gero ze pertsona eraikiko garen gu, ezta? Bai, hala da. Ez da kasu guztietan horrela, baina bai. Hori da. Askotan ateak iriki kasu hontan, esan duzu, bere aita izan zala emakumeen eskola iriki zuena, baina zoritxarrez zenbat kasutan mugak eta ateak itxi ere egingo dituzten, ez? Gurasoiek. Eta, hori, etorkizuneko feminismoan jartzen dian lehenengo pausuak, igual gaurko gurasoen, erruz izango da, edo eurei esker izango da, ezta? Bai, pentsa, ziurrenik, eta hau ezin dugu inoiz ziurtatu, ze ez dakigu etzelako horrela gertatu, baina ziurrenik Chien Xiongburen aitak ez balu neskatoentzako eskola bate erekiko eta emakumeen eskubideen aldeko borrokan jardungo, agian, ziurrenik diot, kokatu behar dugulako pertsona bakoitza bere testuinguruan eta bere historian eta bere lurraldean eta ingurunean, agian Chien Xiongbu etzen zientzialaria izango eta agian etxeko Andrea izango zen. Hala da, bai. Baina emakume gehiago ere badauzkagu aipatzeko, ez da, izortze? Bai, eta hau seguro ezaguna egiten zaizuela. Ez da Marie Curie, Marie Curie, salto egin du denek ezagutzen dute Marie Curie, eta hemen anekdota bat kontatuko dizuet. Aurreko egunean joan nintzen Gasteizea instituto batera, emakume ikertzaile buruz hitz egitea, eta jarri nien diapositiba bat, eta agertzen ziren bi abeslari. Ni nire semeari galetu nio zeitzu ziren, bai batzan, Rosalia uste dut, eta beste bat, ez naiz gogoratzen, beste bat famatua. Bai, bertan zeuden denek, basekiten nortzu ziren. Gero jarri nien beste irudi bat,
Marie Curierena, bazekiten nor zen Marie Curie. Gero jarri nizkien beste bi emakume zientzialarien argazkiak ez zirenak ezagunak, eta bat ere ez zekien nor zan. Bai? Horregatik Marie Curie zerrendatik kendu dut. Bai? Garrantzitsua da, baina dena dakigu nor den Marie Curie. Orain hitz egingo dugu, Annie Ashley buruz, bai? Ezaguna esango zaizue, ze pelikula bat egin zuten, eskututako figura, bai? Lan egiten zuten emakume afroamerikarrak, bai? Informatikari zienak, programatzaileak, horietako bada Alabaman jaioa, emakume beltzen eskubideen aldeko borrokalari sutsua, Alabaman, garai hartan, 1993 urtean, ulertuko duzuen bezala, bat ere erreza etzana, eta uste da dela Estatu Batuetako lehenengo emakumea, espazio ikertzailea dena, bai? Bera nakan sartu zen, 1995 urtean, gero NASA bilakatuko zena, naka zen garai horretan, eta bera Centauro proiektuan parte hartu zuen. Centauro proiektua zan besterik gabe, jaurtigailu batzuk eraiki behar zituzten, susiriak, energia altuko susiriak espaziora bidaltzeko, eta bere lana izan zen, gero susiri horiek espazioan nola navegatuko zuten, kontrolatuko lukeen programa diseinatu zuen. Bai? Eta niretzako ere hemen kuriosoa izan dena da, bera, espazioan lanean hasi zen, espazioari buruz lanean hasi zen, bai? Baina gero, lurran zentratu zuen bere ikerketa lerroa. Ze garai hartan, krisi energetiko bat egon zen, orain daukagunaren antzekoa, egoera batean, baina krisi energetikoa egon zen, eta bera lan egin zuen bateria elektrikoen garapenean. Gaur egungo kotxe elektrikoak hain zuzen ere, berak egindako ikerketetan oinarritzen dira. Orduan baita ere, oso garrantzitsua den aurkikuntzak egin zituen. Bide batez, aprobetxatuko dugu, jendeari gomendatzeko, figura ezkutuak edo Hidden Figures pelikula, 2016koa da, eta bertan, Viola Davis, Taraji P. Henson, eta zingiago agertzen da, behiratu egin bergut, zen naiz gogatzen. Janelle Monáe eta Octavia Spencer agertzen dira, beraz, ikusi, segulako aktore txarrak dira, pelikula oso ondo dago, eta... Nola itzen da, esan duzu, Figura ezkutuak, Hidden Figures. Justu aritzek aipatu du, garrantzitsua diren erreferenteak, eta justu atzo ikasle gazteek esan zidaten ikastolan pelikula hau ikusi dutela matematikako saioan, edo lakoren bat, gaina esan unik, matematikan pelikulak ikuste dituzu eta esan zidaten, hau ikusi, eta esan un, karo, ze ondo olakoak ere ikustea, nire garaian ez genituen, akaso etzen nahi beste ondo, baina esan un, oso ondo, olakoak inbardia. Bai, gainera oso historia interesgarria, gaur emakume zapalduak aipatu ditugu, eta kasu honetan zenbat aldiz zapaldua, ez? Alde batetik emakume izateagatik, beste alde batetik beltza izateagatik, eta beste alde batetik gizonezko mundu batean lana egiteagatik, eraz, hiru aldiz zapaldu eta 3 aldiz errebelde. Hala da, bai. Eta azkeneko emakume bat aipatu behar dugu izortze. Bai, Mariam Mirzailani, Iranekoa. 1977 urtean jaioa eta hau ere matematiketan aditua. Eta hemen gertatuko zaigu, leheno gertatu zaigun berdina. Ez dugula oso ulertuko zer egiten zuen, baina mikala ere saiatuko naiz azaltzen. Bai? Emakume honek aztertzen zituen roskilla hiperbolikoak. Bai? Ni begiratu dut roskilla hiperbolikoak, bai. Nik begiratu ditut bere marrazki batzuk, eta, bezke roskilla dira, benetan hola, beroia bestela, roskilla dantzekuak, eta kontua da, forma horiek abstraktoa diela, bai? Eta orduan, forma horiek ulertzeko, lerro zuzenak irudikatu beharria beraien baitan, bai? Eta antza hau da zerbait superkomplexua. Orduan, emakume honek lortu zuen, roskia hiperboliko horien inguruko teoria batzu garatzea, nik ez dizkizu eta azalduko ze ez dakit azaltzen, baina oso garrantzitsua izan omen zen. Eta gero, baita ere, aztertu zuen, bilarreko mailetan, bai, bolen mugimendua nola ematen den. Ara. Bai?
Eta ez bakarrik, berak bola nola mugitzen zen begiatzen zuen, baina gero garatu zuen beste metodo bat, zeinetan maila mugitzen zen bolaren inguruan. Zerbait oso arraroa. Bai, nik ez dut oso ondo ulertzen, baina bueno, horrek balio izan duzuen ere, partikulak nola mugitzen diren aztertzeko, ez? Orduan nola baitu uztartu zuen geometria, fisika, teoria kuantikoa, orduan, bueno, pues horretan ibili izan, super komplexua dana, baina, bueno, Iranen jaioa, eta, bueno, honelako gauzetan aditua. Haze eskuzabala izortze, esan duela, ez dut azalduko, ez dut sakonduko, ez dut asmatuko azaltzen, eta ez du esan, ez dut azalduko, ez duzuelako ulertuko. Ez da horrela, egi borobila, nik neuk ez dut ulertzen, bai, nire jakintzarlotik super urrun dago. Izortze Santin, eskerrik asko gurera ekartzeatik emakume zientzialari hauen bizitzak eta biografiak eta beste behin, gurera etortzeagatik horrela kafe virtual hau hartzera, oso aproposa izan da gaurko gaia, gaurko egunerako, beraz, eskerrik asko eta jarraituko dugu harremanetan, urrengoan gai batzuk geratu zaizkigulako hor aipatzeko moduan, ez da? Bai, urrengoan landuko ditugu, ez da barasorik. Oso ondo, eskerrik asko izortza egun hona izan dezazula. Agur. Agur. Teoria izaten da hausnarketaren kausa, baina utzi dezagun liburuetan hautsa. Gure hotzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza. Gure sorkuntzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza. Gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza. Gure gorputzetatik ez bada ez da. Izortzerekin aritu gara ostirala zela eta horrek alaitu egiten gaituela eta gora eta bera, baina ostirala da eta orduan beraz badakizu ez gertatzen den. Arte eszenikoen agenda aipatu behar dugula, Oiana, zer ikusi behar da gaur, bai ala bai? Bueno, gaur beste hainbat hitzordu ere badauzkago, aipatu ditugu lehenago, baina agenda arte estenikoen agendari dagokionean, almazenean ikusteko aukera izan dezakegu Tolosan bertan. Ara? Gaur egongo dira Tolosan, Iker Gurrutxaga eta Jon Plazaol, Jon Plazaola, Zuaitz Gurrutxaga, Iker gainea txian izangoa, bera segurazki giro politia izango du, eta igandean Atarrabian izango dira bertako kulturretxean. Vaginaren bakarrizketak, lan aproposa hori gaurko egunerako, Azkoitiako Baztartxo udalantzokian izango da 7:00 eta Berrizko kulturretxean bihar ordu berean 7:00. Aspaldi lan hau hola agendan aipatu gabe, 3 kortxe, azukre asko eta brandi gehiegi, pentsatzen dut martxoaren 8 delako berriz ere bueltan dela, eta Maulen izango dira, bertan 6:00 arratsaldeko 8:30. Eta nik gauza bat aipatu nahi dut Oiana, naiz eta ilusioa egiten digun aspaldian aipatu gabeko antzezlan batzuk berriro berreskuratzea, hemendik deialdi bat esanez antzezlan hauek urte osoan zehar ikus daitezkeela eta ikusteko modukoak direla eta ez soilik martxoak 8 eta programatzerako orduan erakundeetatik urte guztian zehar programatu behar direla horrelako gauzak eta ez martxoak 8 delako, ze hemen behin eta berriz esan digute. Gonbidatu asko esan izan dute. Sortzaiek, sutan edukitzen dutela telefonoa otsaila bukaeran eta martxo hasieran, eta gero, hori, telefonoa sutan jartzen dieten horiek ez dietela jaramonik egiten beste urte guztian zehar. Beraz, kontuan hartzeko modukoa, naiz eta, esan bezala, poste naizen. Berriz ere 3 kortxe azukresko eta brandi gehiagi antzezlana gurean izateatik. Iruditzen zait pelikula, lehen aipatutako pelikula hori bezala, nola jarri duten matematikako klasean eta ez bakarrik martxoak 8 dalako, baizik eta, matematikaria baldin bada, matematikako eskolan jarri, ez bakarrik martxoak 8an, ez da? Eta, horren arira. Bai, guztiz ados. Adibidez, urrengo proposamena, segurazki gaurko eguna delako berriz ere ez, Maria Blancok bakarrizketa bat eskeniko du Amore Bi eta Etxanoko Zelaieta zentroan gauean, berandu, bera bakarrizketekin hasi zen Barre Librea saioan egon ondoren, eta gaiak dira, depilazioa, ginekologia, emakumearen inguruko gaiak. Akaso bakarrizketak urtean zer gehiago izaten ditu, baina jakin nahiko nuke ez, data hauen inguruan ezote diren, esan dugun bezala, ohikoagoak edo.
Jonako leioan Otsaiak 11 Horixek, gaurko proposamenak, oino konturatzerako goizeko 11ak iritsi dira, eta beraz, larun baterako eta iganderako proposamenak boletinaren ostean kontatuko ditugu, ze orain 11ak dira, eta horrek esan nahi du, naiz irratiko estudio zentraletara joan behar galela azken ordua ezagutzera, eta horretarako prest dago. Egunon oinatz. Egunon Goiuri eta egunon entzule guztiak bai erakunde eragile sozial eta sindikalen aldetik martxoaren 8ko mobilizazioa gaur nagusi. Tira, goizean hasi dira protestaldiak, batez ere sindikatuek eta eragile sozialek deiturikoak entzuten ari ginenak Bizkaiko labeko soziokomunitarioko beharginak esku hartze soziala hitzarmenik ez izatearen erruduna Eusko Alderdi Jeltzalea eta Bizkaiko Aldundia direla salatuz hori bai, gaur eguardia mobilizazio batzuk izango dira, nagusien akordea hiriburuetan eta herrietan gaur arratsaldean 6ak 7ak buelta horretan izango direnak eta hemen joango gara guzti hori aletzen. Esan, martxoaren 8ari begira, batez ere mugimendu feministak azaroaren 30ko greba orokorraren ondoren jarri duela azentua zaintza publikoa, komunitarioa behar bezala eratzeko eskatu dute eta hain zuzen ere gaur-gaurkoz erakundek oraindik aldarri ari ez diotela erantzunik eman salatu dute. Gasteizko Parlamentuko hauteskundeak ate joka dakizuenez, mugimendu feministak eurenak diren erantzunkizunak hartzeko eskatu diete alderdiei zaintza arloan bakoitzaren proposamenak azaltzeko eta zein ereduren alde dauden esateko. Duela gutxi ere, lab sindikatu horretaz mintzo da, soldata arrakalaren kontrako egunean hain zuzen zaintza aitortu eta banatzeko beharraz hitz egin zuen sindikatuak eta salatu patronalak eta erakundek horretan duten jarrera. Tira, gaurko egunaz haratago esan atzo bertan atxilotu zituzten Indargorriko 61 lagunetatik 20 aske geratu direla, epailearen aurretik pasa dituzte eta neurri berezirik gabe geratu dira libre. Gainontzekoak egunean zehar pasatzea espero da epaitegitik, poliziak erakunde kriminaleko kide izatea, gorroto delituak eta lesioak leporatzen dizkietean. 61 lagunetik, beraz, 20 aske ikusi behar da, datozen orduetan 51ak aske geratzen diren. Hala ez, pasaden urrian, Sevillan Betiseko ultrakin edukitako aurrez aurrekoa dela eta izan dela makorrosareka da dio poliziak, eta Nafarroan ez ezik, Madrilen eta Sevillan ere izan direla atxiloketak. Euren etxeetan atxilotu zituzten asko, lanera bidean edota beste batzuk euren borondatez agertu ziren komisaldegian. Akusazioari dagokionez, ez dago banakako inputaziorik, baizik eta guztiek borrokan parte hartu zutela diote. Harritzekoa da horrelako salaketa batekin eta epailearen aurretik pasa eta deklaratu ondoren neurririk gabe aske utzi dituela epaileak 51 beraz pasatu dute gaua komisaldegian eta defentsako abokatuek salatu dute ez dutela frogak ikusteko aukerarik izan. Azken kontu bat, esan Nafarroako auzitegiak 16 urteko espetxe zigorra ezarri diola Tafallan 2022ko ekainean bere anaia labankada ziltzuen gizonari fiskalak 20 urteko zigorra eskatu zuen eta defentsak 10 urtekoa. Beraz, horixe da 2022ko ekainaren 21ean Tafallan Marcos bere anaia hiltzeagatik Nafarroako auzitegiak ezarri dion zigorra horixe dela 16 urteko espetxe zigorra. Honekin eta honaino kontatzeko denoizuna beraz, bigarren kafako lagunekin utziko zaituzte Goiuri, zuena da hitza. Eskerrik asko oinatz, guk hemen jarraitu behar dugu asteburuko planak proposatzen, arte eszenikoen agendarekin, ostiralekoak aipatu ditugu eta orain larun bata eta igan. Bai, hoxe ingo dugu rentxe, bihar larun bata, baditugu proposamentxo batzuk, hemen dugu Tutun Platz, Pasaian Txoko Kulturetxean izango da Jon Plazaola 7etan, eta begira ikusten da seguraski esan duguna, ez? Emakumeen nazioarteko egunaren arira, Miradi Eulalia Baitu Andrebegietan Gernikan izango da, bertako Lizeo Antzokian 7etan, Putaren bakarrizketa Eroetxean, hemen aurkezten izan genuen, Markina Xemengo Uago Kulturgunean izango da
7:00 eta beste proposamen batzuk ere baditugu. Jerma, Bilboko BBK aretoan 7:30 eta igandean ere bertan izango dira, eta suirrealismoa Bergarako seminarixoan izango da etxaldeko 8:00. Eta horrez gain, gaur gure gonbidatuak segurazki aipatuko du, baino bihar arte soilik lana izango da Eibarko Koliseo antzokian 7:00, eta gero jakingo dugu lan honi buruz pixka bat gehiago, baina dantza ere badugu biharko. Urtaroak lana, Tiegi Malandain konpainiaren Miarritzeko baletaren lana izango da Iruñako Baluarten, arratsaldeko 7:30, Kukai dantza taldearen txalaparta ere Musike Barrin izango da, Getxon 7:30, eta aitzindariak, emakumea aitzindariei eskainitako dantza garaikideko ikuskizuna, Elorrioko antzokian, Arriola antzokian 7:00. Eta asteburuarekin amaitzeko igandea, badon lan arte disiplina ezberdinetako arteak edo uztartzen dituena, dantza, antzerkia, olerkia eta denetarik, Astigarrako Herriberan izango dira 7:00. Kumeak, Oñatiko Kulturetxean izango dira 7:00, Olatz Beobidek zuzendutako eta Itxasopaia eta Maria Ribero aktore lanetan dituen lan hau, eta emakume sortzailea kontratatzen dituzten enpresa bat da, eta, bueno, lan berexia izan daiteke. Ez daizu ze gogoa daukadan, antzezlan hau ikusteko, ze irudi batzuk ikusi ditut, ez dakit, beka bat irabazi zuten, ez dakit, korrika kulturala, edo horren baitan, eta ikusi ditut irudiak, ez? McDonald's bat izango balitzu zela, telefona emakumea kontratatzuz, emakume bat dut, zuretzeko, martxak 8 esan do, eta oso aproposa iruditu zaitu, eta badakit martxoa beteta daukatela, maiatzan dataren bat ere badutela lotuta, eta ikusteko aukera izango dugula hainbat herrietan. Eta egin behar duguna da ona ekarri, ez? Ona ekarri behar ditugu. Hoixen ere kontu. Dale, perfecto. Eta beste bat, Ibanka, Pistifaktoriakoak hemen izan genituen, bertako Mikel eta lan hau ere aurkeztu ziguten, Sopelan izango dira, bertako auzoetxean 7:00. Eta dantza iganderako Tempus Fugit. Arrasateko Amaia antzokian izango da 7:30, eta denboraren igarotze eta ieskortasunaren inguruan hitz egiten du lan honek. Eta horrez gain, loraldia ere hortxe martxan dago, deferia ospatuko da Donostian igandean hasi eta ostegunera arte, eta bertan lan asko ikusteko aukera egongo da, egia da euskaraz, akaso ez dagoela asko, batez ere kanpoko programatzaileei begira eta egiten delako deferia, feria. Baina, proposamenak badaude, bihar arte soilik izango da adibidez astelenean 6:30, txalaparta ere Kukaik aurkeztuko du, eta beste hainbat euskal konpainiare arituko dira bertan. Oso ondo, beraz, badakizu astebururako plana, gaur arratsaldean manifestazioa, eta gero, antzoki kultura kontsumitzera. Lainoetan, egoetan, lainoetan, egoetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Muchachas, un hombro donde solloza la muerte, y un bosque de palomas disecadas hay un fragmento de la mañana en el museo. Nerea Elizalde Zamakona, Bilbo, aktorea. Txikitatik aritu da dantza, antzerki eta musika ikasten. 2007-2016 anima eskolan aritu zen klasea jasotzen. Bertan, arte dramatikoko goi mailako ikasketak burutu zituen, eta Stanislavski, Txekhov, Grotowski metodoa ikasi zuen. Batxilergoan zegoela sartu zen Pabilloi 6ko gazte konpainian lanean, eta ordutik gelditu gabe dabil. Bere ametsa egia bihurtu dela esan genezake. Hay una muerte para piano que pinta de azul a los muchachos. Hay mendigos por... Pabilloi 6 asko eman dio. Bertan hainbat lanetan aritu baita, eta hainbat lagun ere egin ditu bertan. Eta gainera, bertan egin zuen lehen lanarekin, aktore onenaren saria jaso zuen. Un pequeño paso para el hombre lana izan zen.
Euskal Herrian askok, goazen telesaieko garazi izateagatik ezagutu arren, batez ere txikitxoek, ibilbide oparoa duen aktorea da. Antzerki, telebista eta zineman ikusi ahal izan dugu. Esian taldearen idazten bideoklipean aritu da. Las Buenas Compañías pelikulan, El legado de los huesosen, Ikiko Morin, Tantxaka teatroaren izoztutako haizea bezala lanean, edota Baibenen, Treblinkara azken trenean lanean. Te quiero, amor mío, en el desván donde juegan los niños, soñando viejas luces de Hungría por los rumores de la eternidad. Duela gutxi saioan, parte hartu duen azken antzezlanaren estreinaldiaren berri eman genuen. Bihar arte soilik. David Kainak idatzi duen lan hau, Gorka Mingezek zuzendu du, eta 4 aktore izango ditu oholtzan. Lorea Intxausti, Mikele Arizkorreta, Albar Zirarda eta Nerea Bera. Sexualitate eta harreman irekiei buruz hitz egingo dute bertan, eta Arriagan aritu ondoren, datorren astean, Donostiako Deferian izango ditugu. Este vals, este vals, este vals, este vals. Atzo bertan, Deferian izan zuten prentxaurrekoa eta gaur gurera etorri da honen guztiaren berri ematera. Gauzok oso argi dituen pertsona da, eta bere eskubideen alde borrokatzen dena. Plazera gaurko egunean gainera gurean izatea. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Nerea Elizalde Zamakona. Kaixo. Zer modu zaude? Ondo. Ondo. Piskat urduri baino. Urduri, ez. Gu super jatorregea. Ze jatorregea. Bueno, lehenengo galdera ingo dizut, uste dut erantzuna pixka bat nondik norako izango den badakidala, baino beti galdetzen dugu, ostiralero, kafe utxeko gonbidatu guzti, beraz, galdetu egin behar dizut. Kafea gustoko duzu, bai ala ez? Pila bat gustokot. Jolín, bakarra naiz. Ez, hemen. Guaz gara, iruaz. Oianari ere ez. Osa, bakarra zara zu. Bai. Begira. Pila gustatzen zait. Baina maite zaitugu berdin. Berdin esaten dugu, ezta? Bigarren kafea izan du saio honek, eta momentu honetan aurkezleen mailan inorkeztu, bigarren kafea bai, baina kafea bera maite. Ze ondo, bueno, bronkautako digute, baina bai. Baina bai, hola da. Eta orain galdera serioak. Bai. Bueno, nire aipatu du txikitatik ez, gustuko izan duzula, dantza, antzerkia, musika, eskolak ere txikitatik jaso izan dituzu. Etxean aritzen zinen hor, antzesten, kantatzen, dantzatzen, imaginatzen du baietz? Abesten eta dantzatzen pila bat, nik uste dut antzesten baino gehiago. Antzestearen kontu hori pasioa edo bihurtu zan 16 urtekaz. Eta hortik 2 urtetara edo urte batera ja lanean enbilen. Baina txikitan, uste dut neukala hori beti neon dantzatzen, abesten, baina psikologia neukan gustuko. Eta arrain saltzaile esan nahi neban. Ai, ama, ze ona. Ez dakizagatik, baina egun batean esan zidaten gero usaitxarra izango nebala eskuetan. Eta dije, pues nada. Ametsa, ja, ez dago. Begira, eta 16 urterekin orduan piztu zitzaizun hor antzerkiaren arrori edo, zerk piztu zuen edo esan, jakingo zenuk esaten? Jo, uste dut, eneola oso gustora institutuan edo klasean, bueno, lagunekaz bai, baino enuen maite zitzaidan esebez asko gustatzen. Eta uste dut, ostiralero joten nintzanean antzerki eskolara, sentitzen eban hori zalan lekua eta hori zala egin nahi nebana. Baina uste dut, enebala planteatu sikiera. Eta orduan galditu ziatenean ze ikasen nahi duzu batxillergoan, eta esan eban, zientzias, letras, eske ez dut ez bez nahi. Eta antzaztu nahi nebala hartu nintzen. Eta hortik urte batera izan eban sortea Pabellon 6 sartu nintzarako. Zer izan da Pabellon 6 zuretzat? Bada, nire hasiera izan da. Ez dakit, ni hasi nintzen Itziar Lazkano eta Felipe Loza dia nire nebaren betiko lagunaren gurasoak. Eta orduan haiek animatu ninduten, jotea Pabellon 6 lehenengo gazte konpainiaren kastina egitea. Eta, klaro, ni jo nintzania ezagutu gabe zer san leku hori, zer san antzerkia, oza, neban oso ondo ulertzen zer san. Eta sartu nintzanean Ramon Barearekin egon nintzen. Eta baietz esan ziatenean hasi nintzen mundu osoa ezagutzen. Ez profesionalki, ez bakarrik nire eskolan lagunek antzerkia egiten, baina zer esan nahizun mundu guzti horrek. Eta orduan nire etxe izan da. Ni bueltatzen nintzen astero, lana amaitu eta bueltatzen nintzen beste gauzak ikustea eta haiekin egotea azkenean. Haiek ziren lagunak, haiek ziren familia. Ni izaniko naiz eta
justo nire lehiotik ikuste dute pabellon 6 edo Zorrozaur eta zona guzti hori eta askotan, sarritan joan izan naiz pabellon 6 antolatzen dituen saioak ikustera, eta ostras, zelako importantea dan, hain, modu autogestionatuan dala, no? Eta ze gauza politak egiten dituzten, ez da? Bai, egiten dituzte. Gaina, nik bizi izan dut, klaro, nik juten nintzen antzestea, ez? Jun egin testua eta etxea. Baina sortu zutenean gazte konpainia, justo aurreko pabilloi batean izan zuten aukera sortzeko gazte konpainiaren espazioa. Eta hor ja hasi zian gazteak sortzen, ez? Montarto el tinglao, egunero garbitu, egunero dena organizatu. Eta pixkat sartu nintzen horretan izan ebalako denbora pixkat, eta hori izan zen nire esperientzia autogestioarekin, ez? Lantaldearekin eta jende guztiakin hasi hori sortzen. Eta esperientzia oso polita da. Eta sortzen da kriston familia, kriston ez dakit ambiente hona dago, maitasun pila bat dago eta zaintza handia dago. Bai. Justu aurrekoan hemen astean, izan genuen zuk ondo ezagutzen duzun lagun bat, eta galdera bat utzi duzuretzat, eta gainera pabilloi 6 buruz ere aritu ginen berarikin. Jon Casamayor, egon zen gurekin hemen, esan zigun, muixo handi bat emateko, eta galdera bat utzi duzuretzat. Gero jarriko dugu galdera. Ez daukagu, prest daukagu galdera. Bueno, gero jarriko dugu. Txoritxo batek esan dit, animaliren bat asko gustatzen zaizula, agian gero esango duzu, baina nahiko nuke jakin ea zu identifikatzen zaren edo sortzen duzunean pertsonaia animaliren bat hartzen duzun edo. Uste dut, depende pertsonaia. Nire gertatu zait, hainbeste lan egiten nolabait jolasa astu zaidala. Eta hori errekuperatzen saiatzen nahi naz. Baina hasieran pila bat. Egin genunean Romeo y Julieta izan zala Ramon Barrerekin egin genuna, Merkutxon pertsonaia tokatu zitzaidan, que es la hostia pertsonaia hori, la hostia. Eta nekan sentsazioa hori leoi edo pantera, de un felino enorme baten figura zeukala eta harima zeukala. Oin pixkat astuta badekot hori, saiatzen nahi naz hori errekuperatzen. Musika bidez gehiago, animalien bidez baino, baina bai, saiatzen naz pixkat horrelako gauzekin jolasten. Musika erabiltzen duzu pertsonaiak sortzeko, lotu egiten duzu pertsonaiarekin edo nola egiten duzu orain, adibidez? Ez dakit, gidoi bat irakurtzen duan, niri musika pila gustatzen zait, eta gidoi bat irakurtzen dudanean musika tortzen zait burura, ez dakit nola. De hecho, lehen jarri dozunean Silvia Pérez Cruz, gogoratzen az, nire guazeneko lehenengo urtean nire tramazala dramatikoagoa eta pixkat, nahiko esentzia komplikatuak zeukan. Eta zeona besti bat de frente deitzen dela de Silvia Pérez Cruz. Eta goratzen dut hori uda osoan zehar egon nintzala behin da berriz entzuten. Uste dut, gaiari, porque le iba perfecto, ez. Eta gertatzen zait, gidoiak irakurri eta musika tortzen zaidala burura. Eta azten az, playlistak sortzen, pertsonaiak sortzeko. Ederra, ze modu ezberdina dauden, ez, azkenean sortzeko, eta ze politia esan duzu alde batetik animalia nola erabilitzen kasuren batean, beste batean musika. Gustatzen zait. Nik gogoratzen dut, nik antzerki bat egiten nuenean, nik musika jartzen nuen justo atera aurretik, konektatzen nuelako ere pertsonaiarekin, edo, eta baina beti izaten zen oso estilo antzekoan ere dramatikoa zen, eta bai, behar izaten nuen, nire lanketa egiten nuen. Bai. No está aquí, no está aquí, mamá, no está aquí, no está aquí, mamá. Galdera badaukago, ezta? Lotuta dago pixkate. Ea entzuten den. Kaixo nerea, zer moduz? Bueno, hona hemen nire galderatxoa. Nik uste dut erantzuna badakidala, baina azken urteotan ez dakitzeo zer aldaketaren batekin duzun, prozesuan edo zer, horregatik galdetzen dizut hau, interesa daukadalako eta uste dut polita izango dela erantzuna entzutea. Hau da, bolo baten aurrean edo grabazio baten aurrean zeintzuk dira egiten dituzun ritualak edo maniak edo konzentratzeko erabiltzen duzun teknika. Musutxu, guapísima. Qué majo, por favor, qué majo es. Esan dakoa, pixka eta astu egin zaidala, baina berreskuratzen nabilela. Musika entzutea, zuk esan duzu moduan. Etortzen zait, hasien nintzaneko lan horiek, ez? Trebilinkara azken trena egin genuen, adibidez. Obviamente, neukan Ameliko banda sonora guztia on repeat all the time. Eta musika entzun, gustatzen zait asko lankidei begitara begiratzea. Un ratiko regotea ikutzen egoten, ez bagaude konektatuta honek ez duelako funtzionatuko. Orduan, haiekin egotea, gustatzen zait gorputza berotzea, ahotsa berotzea, eta izatea pixkat kontzienten on naon, zer egingo dudan.
Ez dakit, arnaz pixkat hartzea, ez dakat ritual handirik, uste dut, antzesan bakoitzan, pues honetan reggaeto jantzuten dugu, jarrezeko pixkat un poco en el cuerpo, ez? Baina, bai ez dakit, lan taldearekin konektatuta egotea iruditzen zait superimportantea. Aipatu duzu, lan hau, zuzenean sartuko gara pixkat, ezta? Bihar arte soilik, 4 lagun daude holtza, baina uste dut holtzatik kanpo ere 4 laguntzaretela, segurazki horrez konexio hori aipatzen zenuena orain, ze polita orain kontatuko diguzu. Pixka bat konta iguzu hori, nola hasi zen sortzen lan hau, gidoian ere uste dut zuen ideiak ere badaudela, orduan, pixka bat konta iguzu nolakoa izan den prozesua. Ba, Lorek lan egin zon oin dela pare bat urte Gorkarekin eta Davidekin. Fake deitzen zen antzeslan baten. Eta Gorkak ikusi zon Loren marabila bat dela. Eta uste dut, kriston konfiantza izan zuen eta esan ziola hori. Nahi dozuna sortu, esadazu eta sortuko gu. Eta orduan nik izan eban kriston sortea Lorek deitu nindulako. Eta oin dela ja urteak genekala tramatzen, pues, honi buruz hitz egin nahi genula. Gure bizitzan super presente dauden gaiak dialako. Eta... Ozen. Oien, bada, telefono bat erotu zaigu eta ez dakit. Mena, arazo teknikoak. Ez da zer pasatzen. Ez dakit zeinen telefonoa den, baina baten bat interferentziak egiten ari da. Badakizu, egazkinetan bezala modo avion jartzen hasi beharko dugu, ez dakit zer gertatzen ari den, baina, bueno, uste dut entzuten dugula, A ber, musika entzuten duzue? Bai, vale, listo. Beste tema, ez hemen, esan dizu, super jatorrak eta gaina temazoa jartzen ditugu, ez que, ya está, vale. Ba, hori, Lorek deitu ziala. Eta oin dela pila bat eitzen egin nula honi buruz, eta juntatu egin ginean Gorka Kaina David, Lore eta Laurok, Alondigan, Bilboko Alondigan, eta hasi ginean hor brainstorming bat egiten, eta ideiak botatzen, eta uste dut, pixkat, saiatu ginean konbentzitzen gure ideia sala honena. Eta lortu genuen. Bueno, ondo. Eta seginean Kainakin gehatzen kafetxoak hartzeko, eta hitz egiteko, eta pixkat gure ikuspuntua kontatzeko, ez. Eta hortxe bile ginean, hiru egun edo egon ginean, hitz egiten, Kainak super ondo entzuten do, eta super ondo ulertzen ditu beraren kontuak ez diren kontu horiek. Eta hortxe atea zan. Egun batean gidoia bidali zigun eta lo había pillau. Bai, oso ondo gainera. Bai. Ze ona. Eta gero hortik aurrera, hasieran esan duzu, Lorea eta zu, gero Mikele eta elkartu dira, edo nola izan da hori? Bai, uste dut, Lore, Mikele eta Hirurok dekogu oso talde polita, lan guazanen egin dugu lan elkarre eta oso ondo egiten dugu lan elkarrekin. Eta hasiera baten Xanti Korkoste egitzeon, antzes lanian, Lorearen oso laguna dela, baina azkenean pila bat lan dauka eta topera dago. Eta Albarra gertu zen, Lore ja Albarrekin lan egin zon, nik ebai, zenik unibertsitatean ezagutu neban dantzertin. Eta oso lagun hona ginean, aktore Albarreta da, gaina super pertsona ona. Eta hori Gorkari burutu zitzaion eta hortxe agertu da. Eta eskerrak, bai. Beraz, laua zaudete hortxe. Eta nahiko nuke kontatzea zerbait izenburuari buruz. Izenburuak ere baduela bere historiatxoa, ez da? Bai, bueno, hemen kontatuko dut nire gurasoen historia. Hori nekien gurasoena zanik. Ez dut gurasoena, orain arte esan, baina horreko gunean galdetu nien, eta bai. Kontatu lazai. Gainera uste dutzu familiarekin oso lotua eta oso harreman politik duzula, ez da? Landua, baina bai. Hori, oin dela pare bat urte edo kontatu zidaten zeukatela promesa hori eginda, ez? Bihar arte soilik egon bertziala elkarrekin. Gaur nahi duguna, igual ez da bihar nahiko duguna, gaur behar duguna, igual ez da bihar beharko duguna. Eta orduan ez zeukala zentzurik bizitza osorako promesarik egitea. Gaur egongo gara eta bihar ikusiko gu elkarrekin jarraitu nahi dugunala, ez? Eta ni etxera heldu nintzen esaten, el título de la obra, tío, bihar arte soilik zuen historia, eta esaten zer da hori? Jo, como que zer da hori? Zuen historia? Es solo por hoy. Bixika talden doin gea, historia horretatik, baina hortxe garatu da, bai. Oso politeru ditzen zait nahiko, oso moderno edo oso berria. Oso. Polita. Eta uste hori ere obran, ez dakit bideoa jarri dezakegun trailerra hor zerbait entzuteko, lasai prestatzen duzu bitartean jarraituko dut nik izketan, baina uste dut hor ere badagoela momenturen batez, hor hitz egiten duzue, nik aipatu dut harreman ireki buruz, sexualitateari buruz, beste hainbat gai ere aterako dira ziurraski.
bikote bat badago, eta gero lagun batek beste bat gonbidatzen du, ez da bidaia bat egingo duzuelako. Eta bikote horren artean uste dut horrelako elkarrizketaren bat edo trailerran behintzat, teaserran asko ikusten dela. Nola landu duzue pertsonaia bakoitza zu kasu honetan, nola gorpuztu duzu? Animalia erabili duzu, musika erabili duzu honetan, esan duzu regetoia, pixka bat lehen? Bai, Jesus, hainbeste regetoan entzun dugu gaina, goizeko 8 regetoia, pues baina bueno, hortxe bigia. Neri gertatu zait, pixkat nire historia zanez, edo nire ikuspuntua eta nire bizipenak zianez, nahiko errasatea dela. Ere gertatu zait horregatik enuela pertsonaia asko maite, porque esaten soy yo enaz ni, nondik dator, eta pixkat borrokan ibil nazela horrekin. Baina nahiko erresa izan da, eta Lorearentzat bardin. Uste dut hori da kainak egin duen lan polita, ez? Gure historia ulertzea eta idaztea. Ta hori, esan dakoa, nahiko erraza izan da edo pertsonaiarekin empatizatzea. Ta ulertzea, bizitzen zuen, porque, oso ondo idatzita. Uste nuen, jarri martzen ora, barkatu edo, bestela musika jarri pixka zen, nereak egin duela keinu bat, hau da beste. Tranquila, ya por no saber dónde dormir, sino por cómo descansar la frente de frente. Hau esan duzu dela, ez erabili zenuena bestia goazenen horren zuten zenuena. Lan honetan, uste dut komedia dagoela, drama ere badagoela, segurazki hausnarketa. Nola izan da hori guztia uztartzea? Ez dakit gidoiean bertan horrela zegoen, edo gero zuek ere proposatzen joan zareten, edo, baina... Eztabaida pila izan dugu honen inguruan. Uste dut guk oso argi genekala antzeslanak zerbait kontatzen zuela eta guretzat oso importantea zen zerbait. Baina gertatzen da, antzeslana ikusten duen pertsona bakoitzak gauza bat ikusten dola. Eta zuzendariak beste gauza bat ikusten zuen, eta gagak asko gustatzen zaizkio, eta komedia, eta hori ikusten zuen super argi, ez? Eta horri biligea, noiz behar dan komedia, argi dago Mikelen pertsonaia ez pura komedia, baina beste batzutan ere isiltasunak behar diala, eta denbora behar dela, eta arnastu egin behar diala gauzak. Eta hortzi bilega aurkitzen, uste dut, deskubritu dugula nire pertsonaia ez dela komiko. Ez dira un dramón de cojones, eta hortxe dabil, ez, lanean. Eta uste dut ere horrek egiten dula komedia gehiago funtzionatzea. Hemen arnastu, hemen barrein, hemen negarrein, eta hemen berriro barri. Eta uste dut hortxe bilegeala. Zaila izan da, baina uste dut aurkitu dugula. Puntua. Nola erantzuten ari dira orain arte ikusi duten ikusleak? Zegia da duela gutxi estreinatu duzuela, baina ari zarete, astebururoia esango nuke baduzuela, nolakoa izaten ari da harrera? Oso ona izan da harrera. Egia esan, Arriagan antzestean nire etxean ni superposik neon, eta egia da familia eta lagun asko etorri ez ziala, eta normalean hori da beti positiboagoa izango dela, ez? Baina kanpotik ere esan digute, adin ezberdineko jende askok, galdera interesgarriak egiten ditula. Osa, ez da antzeslan bat esango izuna nola egin behar dituzun gauzak. Edo harreman bat beste mota bat baino hobea dana, ez? Bakarrik egiten duena da galderak bota, eta etxea bazoaz eta galdera horiekin jarraitzen baduzu, edo beste bat sortzen baldin baduzu, gu pozik egongo gehala. Justu. Markatu justu gaur entzun diot Josep Maria Pouri bideotxo bat kulturaren garrantzia, eta hori esaten zuen guk egiten ditugun lanetan, askotan igual erantzun batzuk ematen ditugu, baina batez ere egiten duguna da galderak sortu eta hausnarketara, ez, eraman ikuslea, eta justu lotu nahi nun horrekin. Eta galdetu nahi nizun esan duzu oraintxe, adin ezberdinetakoa, ez? Ez, ematen du sexualitatea gazten artean harreman irekiak, eta igual batzuk esango dute, igual ni, heldua naiz, eta igual ez zait interesatzen, baina nik uste dut, badela, ez, gai bat publiko guztiak ikusi dezakeen antzeslan bat, ezta? Egia da publizitatu deula nahiko como antzeslan bat sobre las relaciones abiertas, baina ez dut uste horri buruz doanik. Osea, uste dut proposatzen duna eta esaten duna da gauzak hitz egin egin behar diala. Hori, eta gauzei bueltak eman behar zaizkiela. Eta bai harreman erromantikoetan eta bai lagunen arteko harremanetan, ez? Orduan oso erraza da identifikatua sentitzea. Uste dut, adin ezberdinetako jendea entzat izan daitekela horregatik. Eltzen zarelako eta igual harreman irekiei buruzko galdera hau ez zait asko interesatzen, baina laguntasunei buruzko galdera hau bai. Edo hori bihar arte soilik izango balia bezala bizitza, ez? Hori oso interesgarria dela iruditzen zait. Y soñar que vuelo lejos, muy lejos.
stream bidez ikusten gaituztenek, ezta? Hor lanaren iruditxo batzuk ikusteko aukera dute. Txupitoak edaten eta. Bai, eta hor dantzan, eta ondo pasatzen dute. Nik uste, nik ezautzit jut pixka bat, batzuk eta ikusi ditut olako martxa horretan. Nik aipatu nahi nuen, nik Albar ez dut ezagutzen, baina beste hiruak ezagutzen ditut. Eta nik uste dut beraien harremana eta profesionaltasuna batez ere nik ezagutu ditut goazenen lanian, eta uste dut profesional zoragarria direla pertsona zoragarriak izateaz gain, eta ja uste dut beraien artean duzuen kimika horrekin oholtza nere uste dut pasako dela eta gozada bat izango dela zuek ikuste, eta ni desiatzen nahi naiz ikusteko, eta hemen Lorea eta Mikele eta Albar ere ekarriko ditugu beste egun baten, baina pixkat gehiago galdetu nahi nizun, galdetu nahi nizun nik esan dut hasieran zu bazarela, pertsona bat gauzak argi dituena, eta uste dut, eta... Uste dut hori dela nik ikusarazti nahi duena. Bueno, gero bakoitzak ere gure zalantzak gero barrutik ez da baina, eta bere gauz baldintzak adibidez, ez, lan baldintzengatik eta borrokatu izan duena, nik ikusi zaitut, nahi nizun galdetu pixka bat, nola ikusten duzun gaur egun aktoreen lana, aktoreen egoera, hemen Euskal Herrian, zer esango zenuke gaur egun bizi dugunari buruz? Nik kriston sortea izan duela. Nire ingurura begiratzen dut eta nire lagunek ez daukate nik bezain sorte handia. Ointxen hau pixkat gehiago ikusten sortzaileak dituzten arazoak. Nik deko lagun oso interesgarri bat eta maravillosa dena Ana García ditzen da. Antzeslanak idatzi zuzendu eta antzesten ditu. Pero una makina, da, peleona. Eta beti ditu arazoak, sortzen ditu kriston prozesuak, ni berakaz aquel lugar de nuestra infancia ditzen zen antzeslan bat egin eman. Super interesgarria, super berezia, super esberdina, super kriston indarrasekan antzeslan bat. 12 bolo egin genitun, baina pabellon 6 egin genitulako, eta ez da besterik atera. Eta beste bat sortu zuen eta bolo bakarra egin du. Eta hor dabilez, berriro idatzi nahi, gaina kriston ideak ditu. Ez du italiana baten egin nahi, rollo antzoki normal baten egin nahi antzeslan bat, ez? Gero un pabellon eta nahi du rabe bat, eta nahi du kriston ideak ditu, ez? Eta zoragarriak dianak eta oso onak dianak benetan kalitatezkoak, baina, klaro, pila bat arazo ditu aurrera eroateko. Eta hori da nik ikusten duan nire inguruan ointxe. Jende asko daula ideia oso onak ditunak, eta ez dina aurrera eraman, ez? Eta nik sorte hau izan dut, lan egiten dudala, baina niri jolas hori astu zait. Lanean sartzen zarenean, astu egiten zaizu zergatik egiten dozun, eta nahi dutenak lanin badakite zergatik nahi duten eta ez dute lortzen. Orduan, iruditzen zait, pixkat arazoa hortik badaula. Eta gero betikoa, emakumean azela, 17 urterekin eta 18 eta 19ekin kriston kastinak egin ditu dela, urtean 16 kastin, eta urtean behin, 2 urtetan behin kasti bat egiten dut, nire adineko emakumentzat ez dagoelako paperarik ez naz nagusiegia, ez naz la más modelo, ez naz ezagunena, eta orduan, aztu. Horrekin gabiz, baina sortzaileen kontuak reibindikatu nahi ditut. Zuk baduzu buruan gustatuko litzaizuk ez zure lantxoren bat sortzea? Nei kriston beldurra ematen dit. Iruditzen zait, nei izkutatu egiten naz aktorearen paperaren atzean, ez? Nik egiten duana ez bazait gustatzen, nire erroa izan daiteke nik nola egiten dudanaren arraiz de, baino antzeslan ez bazait gustatzen dut ez du, ez da nire kontua, ez da nire izan. Orduan ez naz hain vulnerable sentitzen, klaro, baina nik idazten badut zerbait, eta nik zuzentzen badut, eta ni agertzen bana zor. Iruditzen zait hain vulnerable, eta baitut ideiak, baina kriston beldurra dekot. Eta ez dakit bakarrin nia zelako, emakumean azelako uste dut ere badaukala bere indarra zen nire lagun askori gertatzen zaio, ez? Mutilek nire inguruan nahi eta egin. Eta guk nahi eta pentsatu eta perfektu izan arte ez gara usartzen, ez? Eta horrekin gabiz, gustatuko litzaidak bai. Ez dut abestearen kontua alde batera utzi nahi. Ez guazanen pila gustatzen zai, baina egia da nire buruan guazanen ez bada ez duela berriro bestuko. Eta digot, joder, hainbeste gustatzen zait zergatik ez? Akaso hortik orduan abesti edo... Abeslari ez, baina zerbait hautsarekin. Testuren bat, nik badeko, nire neba ere aktorea da. Eta berari berdina gertatzen zaio. Dauzka pila bat ideia, baina ez da usartzen egitera. Eta hasi ginen idazten gubion arteko kontu bat. Baina ezin dugu, jartzen gara eta baina idatzi ditugu 3 urtetan
horri alde bat. Benetan. Hasiera bada. Eta baditugu ideiak, ez? Eta musika ere gustatzen zaio berari, orduan egin dezakegu antzerki txiki bat, musika zuzenean daukan zerbait, gure pixkat gure historia kontatzeko, baina ea osartzen naiz egun baten. Pabilion seirako zuen etxea ere, ez bada? Claro, igual bai. Lantzen gabiltza. Hemendikarako algara, etorri nirekin zatoz onagora, hemen denok gaude batera, Esan dugu bihar emanaldia duzuela, deferian ere izango zaretela, martxo eta apirila maiatza desente dituzue, ezta? Dagoeneko itxiak. Bai, martxoan batez. Bai. Bai, maiatza uste dut ez dekogula. Oraindik ez. Ez. Martxoan, 11 deferia euskaraz, 12 deferia gaztelaniaz, martxoak 15 getxon euskaraz, martxoak 16 euskaraz igorren, martxoak 22 sestaon gaztelaniaz, martxoak 23 Errigorriagan euskaraz, apirilan, bolo asko ditugu, bai. Gogotxu beraz lana hau, ez, biran eramateko, gainera euskarazko eta gaztelerako bertsioa egin dituzue. Estatu mailara ere, bidaiatzeko aukera berez, ez? Ea deferiak adibidez ate hori irikitzen duen, ez da? Bai, gustatuko litzai egoke, egia esan, uste dut edo non funtzionatu dezakela, egia da euskaraz badekola bere puntxa, gaina Mikele deko euskara inpolita eta inpolita egiten duen lan euskaraz, Lorea ere bai eta Albar ere bai, baina Mikelek dauka xarma hori euskaraz. Baina uste dut ere gaztelaniaz oso ondo daula, testu originala gaztelaniaz da, kainak oso ondo eta oso politia azten du. Así que nik uste ere funtzionatu dezakela. Ea, ikusiko gu? Dena da berdina, baina ez duzu ezer ezagutzen. Ez nago itua amaieran ez izatera, orduan ez dakitzen denbora geratzen den. Bi galdera egin ditzakezu. Bueno, bat izango litzateke pixkat, nola animatu jendea lan hau ikustera? Uste dut super ondo pasatuko duzuela. Barreak botako dituzue, nahiko oso ligeroa da, oso azkarra da, ordu eta laurden dia, arratsalde pasatzeko superplanazo, barre pila bat benetan, gainera Mikelekin, increíble. Uste dut bueltak emango dizkiezuela kontu interesgarriei, ondo da beste ikuspuntuak ere entzutea eta ikustea, eta hortxe gurea, ea ze iruditzen zaizuen, baina uste dut jendea oso pozikatera dela, plan polita dela. Eta euskal aktore gaztea gehala, eta animatu behar gaitu zuten. Zatozte. Ni joango naiz, ez dakit agenda horretan nola kuadratuko dugu, baina nolabait egingo dugu. Zure txikitako amets, ez dakit ametsa izango zen, ez da? Dantza, musika, antzerkia. Oso gaztea zara, baina lortu duzu. Ez naz oso konstiente. Baina bai, batzutan geratzen naz aurreko gunean Arriagan. Zane bana ber, Arriagan nago eta neon superazelerautaz estrenatu behar genuen, gaixorik neon, eta enekin segondo egin, baina hori, galditu egin nintzen estenatokian behiratu nire ingurura eta zane bana ber, ostia, tio. Osa, hemen nago, izan nituen 2 bolo Arriagan aste berean, eta larun batean kurtsalean abestu genuen. A ber, hau ez da normala, ez zailo edo hori gertatzen. Eta uste dut horretaz konstiente bana zela eta super eskertuta nahola. Eta bai, ametsa lortuta jarraituko gu. Hori da, aurrera begira jarraituko duzu hortxe, aktore lanetan. Bai. Eta guk zurekin gozatzen. Eta zure eta egia da, eta emozionatu inaiz lehen. Bai, Niko hartzen dut, guazenen sartu nintzen ni aktore zuzendari lanetan aitu nintzen, eta hasieran esaten nuen, gaztetxo nolakoak izango dira, berze ego eta, ez dakizu, Bai. Eta izan daiteke, baina hankak lurrean dituztena, gauzak oso argi nera izugarria da aktore bezala, profesional bezala eta bai, eta pertsona bezala, eta plazer bat izan zen, beraz hautzia, eta gogoa daukat ikusteko lan, hau? Politxa, negarrez hasiko Ze politxa. Eta katutxorak asko gustatzen zaizkia. Ai, pila! Dios! Maite ditut. Ipixkat felina bana batzutan, bai. Gelen esan dezunean leopardoa edo esan de, karo, katutxoa txikitxoa, baina hortxe dago hor esentzia hori pixkan umetxe. Bai, bada, bai. Ba, eskerrik asko nerea gurera etortzeagatik eta gurekin tartetxo hau pasatzagatik. Eskerrik asko eta oianak esan duen bezala, antzokietan ikusiko dugu elkar. Vale, agur. Gauzak ez dira aurrera, gauzak horrela daude, eta ez da gauza bera inola ere.
sinesmen hortan ardazten da gure mundua. Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun, bekatoros bat? Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista bekatorosa, guk dakigun arte behintzat, alduden Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat proiekturen artean akaso ezagunena bekatorosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baxe Nafarroan. Nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau? Eta gero berriz itzuli nintzarik Euskal Herrira, egiten nuen lanak Lasgondeia askien ganatua zen. Baina iduritzen zaitan, pixkat egetxe egizela han egiteaz, eta Glasgoko gizartea biziki queer baita, eta transidentitatea biziki azkarra da, LGTB-tasuna orokorki ere ikusten da denetan, karrikan ere biziki presentzia polita badu, eta beraz berriz itzuli nintzelarik etxera, pentsatu nuen, orain ene aldi zerbait egitea, nahi nuen liburu bat egin, berriz maite mindu nintzen ene lehenbiziko amodioarekin, eta... Historia hori iruditzen zaigu, fascinating. Entorri gara kotxean komentatzen lehen, eta izan da, osea. 10 urtez entzatu niz berarekin izaitea, eta memetu batez errandit, bai, ados. Hola eginen dugu. Eta beraz horrek, iman dit Alimaleko kuraia olako proiektu potolo bati lontzea ere. Bekatoros kontzeptua liburu honetan aratago doala edo ez dela kristautasunak bekatari deitzen dion horri referentzia egiten dion kontzeptu batez, beste leku batetik hartu duzula. Bai, hori da lehenbiziko abiapundua, erraetan umezala ni edo erlijio hortan bizi izaniz eta biziki azkarki, gande guziz joeten nien mezara, eta apesa diten zen eskolara, sutitu behar ginen egunan apesa, jaun apesa, eta nana. Txipidanik deia ikusen nuen Eliza etzela bat ere leku on bat emazte bat entzat. Eta onuk gutiago LGTB pertsona bat entzat. Eta beraz, enetzat bekatuan bizitzea da, pixka bat txiste bat gehiago bizi. Ene ustez, bekatuan bizitzea da ere plazejan bizitzea adibidez, lanari buruz adibidez, pentsatzen girela gizarte batean zeintan lanaz sufritu behar dugun, eta hori biziki giristinoa da ere jaiteara lanaz sufritzea eta dirua egitea sufritzean, eta adibidez, nik lan egiten dutalarik biziki maite duten lana eta zupat ere sufritzen, eta beraz hori ez da lana, zeta lana egiten dutalarik behar duzu sufritu, eta behar ez duzu lana egiten da plaze. I don't see what she sees, but maybe it's 'cause I'm wearing your cologne. Gure webgunean eta podcast plataformetan entzungai. Naiz irratia. Utzi dazu kontatzen. Auzokoen arteko elkarlana. Horrela definitzen du euskaltzaindiak auzolan kontzeptua. Hain zuzen ere, hori da gertatzen egiten Bilboko Ibarreko Landako auzoan migrante gazteeri harrera emateko martxan dagoen proiektuarekin. Zederra den jakitea. Auzo elkartek egiten duten lana elkartasunaren eta konpromiso komunitarioaren erreferentzia bihurtzen da askotan. Antolakunde horien muinean, auzotarrek indarrak batzen dituzte tokiko arazoei aurre egiteko, eta beren ingurunean ongizate orokorrari laguntzeko. Ekimen horien alderdi berezi garrantzitsua da zaurgarritasun egoeran dauden pertsonei, hala nola gazte migrantei, harrera egitea eta laguntzea. Elkarte horiek komunitatearen ahots kolektiboa, ez ezik empatia eta erantzukizun partekatuaren espiritua ere adierazten dute.
Testuinguru horretan gazte migratzaileei harrera egoki bat ematearen garrantzia, auzo elkarte hoien esentzia humanitarioan adierazpen nabarmena da. Harrera ez da babesa eta sostengua ematera mugatzen, kultura eta esperientzia desberdinak lotzen dituzten zubiak eraikitzea baizik. Helburua auzokideen eta migratzaileen arteko elkartasun sare bat eratzea, eta komunitatearen oinarriak sendotuko dituena. Gai honetan sakontzeko eta auzokideen arteko lanaren eta migratzaileei egindako harreraren arteko elkargunea aztertzeko, Andoni Salvador elkarrizketatzeko aukera izango dugu. Gazte migratzaile harrera eta laguntza emateko rol garrantzitu bat betetzen baitu. Bere esperientzien eta ikuspegien bidez, hobeto ulertu ahal izango dugu auzokideen arteko lankidetza nola gauzatzen den eta eta herri konprometitu inklusibo eta anitz bat eraikitzeko helburuarekin, ezta? Andoni, egunon? Egunon, Andoni. Egunon. Andoni, konteguzu pixkat zertan datzan proiektua? Gauean proiektua badarama 7-8 urte gure auzoan, Ibarreko landan, eta egia esan, hasi zenetik, bageneukan oso argi zein zen helburua. Eta, hitz egin dezakegu gauza askori buruz, baina jendea eta gazte hauek kalean ikusten ditugunean, jotzen dugu, ez dugu bidezko jotzen. Beraz, guk herritarron moduan eta gure kasuan gaztagon moduan, zertxo bait egin behar genuke, hori argi geneukan, eta, beste erakunde batzuekin, antolatu genuen aterpe bat. Gaua pasatzeko aterpe bat. Hori izan zen hasiera, eta gaur egun gutxi gora bera horrelako formatoan mantentzen dugu. Eta etorkizunari begira proposamenak aurreratuagoak izan daitezken, gaur egun daukagu zerbitzu hori. Ibarreko landan behintzat, gure inguruan dauden etorkinak, batez ere magrebiak, badaukate lekutxo bat pasatzeko gaua lagunekin, laguntza jasotzen, badaukate lo egiteko, baino hartzeko, afaltzeko nonbaitekin, leku bat. Eta nola antolatzen zarete zeuen artean? Nola egiten duzu antolakuntza hori? Azkenean zuek ez zarete, zuek beste lan batzuk dituzue eta gero horretan laguntzen duzu, ez da? Hori da, deno bolondosa gara, eta orduan antolatuta gaude hilabetero egoteko egunean behintzat, bikote bat beraiekin afaltzen. Guk bolondazok eramaten diogu afaria, eta beraiekin solasean, jolasten, elkar bizitzen, ematen dugu tartetxo bat, beraiek gero gau, ez dakit, behintzat, digno bat izateko. Zerrenda bat daukazu, elako zer ez da? Bai. Egutegi oso beteta, ze gainera ez daukago inolako problema betetzeko egun guztiak, eta horri esker, gure artean behintzat, hortze ditugu astero, kasu honetan orain 6 mutil, eta, ja zizenetik, pasatu dira asko. Eta ere bai, ez bakarrik afaltzeko, baizik eta bai, badago jendea, auzokideak gero gozaltzeko bai eramaten dutenak gozaria edo janaria bai, adineko jendea bai, ez dakit igual afaltzeko, igual gaitasuna, baina afaltzeko aukera ez baute, baina igual gozaria eramaten dute edo nola da hori? Horrek gaztenek daukate paper garrantzitsu bat, zuk apatzen duzunez, batxutan gauez adinekoak ez dira geratzen edo, badoaz, baina gero afaltzen, normalean hor gaztenak badoaz eta berekin afaltzen dute. Orduan, egiten dugu horre pizka bat, nazketa bat, eta behintzat daukate norekin egon. Guretzat importantena ez da bakarrik izatea leku apropos bat gaua pasatzeko.
hori oso importantea da, baina batez ere nola sartzen ditugun persona hauek gure gizartean, gure osoan, nola bihurtzen ditugu bisibleak, eta, beste edozein adineko personekin egon aldila tratuan, eta ez dago arazorik. Eta ze garrantzitu da bai, eurentzat, gu hemen jaioak garenok euskal herritar jendearekin denbora pasatzea, ez da? Bebai gure, nolakoa den soziedadeak eurek ezagutzeko eta jakiteko eta kultura harreman hori eurek bebai ikusteko, ez da? Bai, hombre, gehienetan hauek ikasten dute, programaren bidez ikasten dute gaztelera, ez da? Baina normalean gero beti daukate harrera oso ona euskal giroarekin, eta pinituak egiten dituzte, behintzat zaitzen dituzte agurrak esaten, eta daukate horre, egiten dituzte aleginak. Eta hori ondo dago ze nire ustez, euskal gizartearen ikuspegia berentzat oso zabala eta harreronekoa da. Eta hori askotan azpimarratzen dute. Ze haien esperientzian pasatu dira hainbat lekuetatik. Batzuk pasatu dira estretzoa oso gazte, 10 urtekin. Eta pasatu dira Andaluzia, Madril edo beste erkidegoetatik, eta azpimarratzen dute, Euskal Herrian topatzen dutena bestelakoa da, harrera hobea. Eta ze motatako migranteak izaten dituzue, zein da perfila normalean? Oso gazteak eta denak mutilak. Dira, batzutan pasatu dira diputazioen aterpetatik, eta orain adina gainditu dutenean, kalean daude, eta orduan, hemen daukate aterpea. Osa, pizkat, hain pilpilan dagoen hitz hori mena izateari usten diotenean, ez da? Hori da, gehien bat bai. Bestela egongo ziren erakundeen eskuetatik. Eta, gutxi gora esan bat denbora irauten dute, ateatzen dira erakunde horietatik, pizkate kalean kakotxartean egoteko zorian izango ziren, baina zuek hartzen dituzue, baina zenbat denbora irauten dute zeuenean? Hemen ez daude behartuta pasatzeko denbora luze, baina gehienetan daude zartatuta beste formazio programetan, orduan daukate nola jarraipen bat, ez da? Eta normalean arazorik ez badago, edo ez badute beste behar joateko beste leku batera, hemen urte bateko egonaldia egiten dute, batzutan errepikatu dute beste urte bat, baina hemendik pasatzen dira gero normalean pisuetara joateko. Badago horre, claro, hemen paperen asuntua eta kontratuen asuntua oso garrantzia daukate. Orduan, gauza administratibo horiek betetzen dituztenean, joan aldira beste egoera batera. Eta, zuek egiten zuen lan batez gauez, afaltzeko momentuan, eta gero, aterpe moduan gauez pasatzea, eta gozaltzeko eta gunean ze motatako jarduerako ze egiten dute eurek bai beren etorkizuna pizka bat, zeo zer bilatzeko? Normalean daude sartuta formakuntza programetan, badaukate ibilbide bi, normalean hezkuntza formalaren ateratzeko titulak igual DBH eta horrelako zertxo bait, eta gaztelera ikasten dute, eta gero normalean lanbide bat eskuratzen. Izan daiteke, elektrizitatea, mekanika, horrelako gauza bat. Izateko aukera gero sartzeko merkatuan alik eta azkarren. Eta
Ez, nik aipatu nahi nuen lehen Andonik esan duena Euskal Herriarekin, ez, eta euskeraz baitz batzuk eta hola ikasteko ze jarrera politia izaten duten, nire amak, kasualidadez, erakunde batean gaztelerako klaseak ematen dizkie etorkinei, eta beti esaten diote, ai, mesedez, euskera irakatsi behar diguzu, eta ze jarrera ona dan, ez? Eta askotan, nola, hemengo jende askok ez duen euskeraz hitz bakar bat ere esaten, eta baina pertsona hauek, beraien egoera zein den ikusita gaztelera ere askok ez dutela jakingo, baina ze irekiak, ez, zentzu horretan integratzera, eta uste hori ere esan behar dela, ez? Beti esaten da, ez dira ez, olakoak askotan entzuten dira, pentsatzen Andoni zuek ere entzungo dituzuela, baina uste dut ez dela horrela, eta askok, hemengoa, ez, nahi dute, eta ezagutu, eta jakin, eta zuek eskaintzen duzuena, ez, esaten zenun aritz, hemengo jendearekin ere partekatu denbora, eta sentitu, ez, hemengo ekintza udetela, eta batez ere hauek ez daukate beharra, edo ez dute nahi joatea Europako beste herrialde batera. Erabaki dute ona etortzea, eta horregatik, izan nahi dute hemengo papertxo bat, orduan badakite euskera bultzatzen duela eta parte dela. Eta galdetu nahiko nizuke behin hasi garela Andoni, esaten zenuen, ez, beste leku batzuetatik pasa diren pertsonak direla, eta hemen geratu nahi dute, eta hemen sentitzen dutela beste zerbait. Jakin nahi nuke, ikusten duten ezberdintasuna den batez erakundeetatik, edo baita ere, herritarron aldetik ere sentitzen dutelako beste harrera mota bat. Biak dira proposak. Egia esan, erakundeek hemen egiten dituzte oso alegin handiak harrera ona egiteko, baina gero gizarte berak hartzen ditu beste forma batean. Igual, egia esan, orain arte izan dugun kopurua ez da haindiegia esan. Ez dakit etorkizuna begira nola gizarte moduan funtzionatuko dugun. Baina guretzat izango da erronka bat. Gero eta mena eta gazte gehiago dagoz gure artean, baina nire ustez gizartea denona da, gure herrialdea zabala da, eta hemen behar ditugu persona komplementituak eta hauek izan da aldira. Eta horretik bebait iraka, niri, ez dakit, beti bintzate dut eta egia azkenean gu bebai, o bi behintzat, naiz migratzaileen, Euskal Herria etorri den migratzaileen iloba. Adibidez, nire amama, nire aiton amonek etorri dira Kastillatik edo, Peintxulako beste leku batzutatik, eta hoi ni Euskalduna naiz, eta ni Euskal Herritarra naiz, derecho guztiekin, ez da? Eta nola orain simbolikoa den, eta niri horrela iruditzen zait bebai zuen gauean proiektu honetan, nola aiton amon horiek bebai nola partekatzen duten, nola euren denbora libre ematen duten haiei emateko, eurek bebai modu batean alabestean bizi izan dutelako, ez da? Euskal Herria harrera herria izan da urte askotan zehar, eta gu horren parte gara bebai, ez da? Argi eta garbi, horrela izan da. Gu, erdiatik izango horrelakoak, gure arbazoak ona etorriz baziren. Denok, baina jende asko dauzkagu kanpotik eta horreteko jendea. Normaltza jo behar dugu egoera hori. Bai, azkenen hori migrazio prozesu horiek normalak dira, naturalak dira, eta izango ditugu, eta izango ditugu. Eta ez dakit, zen modutan uste oso batzen duela ekimen hau auzoa? Nola ikuste duzu auzo konprometitu bat dela uste oso orokorrean Ibarreko Landa, kasu honetan? Bai, Ibarreko Landa auzo berezia da. Egia esan, gauean proiektua txertatuta dago Ibarreko Landako Kristau elkartearen lokaletan eta, bere helburuetan, ez da? Baina, hau ez da gure proiektu bat, ez da auzoko proiektua. Orduan, bolondezak izan daldira, elkartekoak edo beste auzokide batzuk edo beste elkartekoak. Orduan, horre, ulertzen dugu gauean ez dela kristauen proiektu bat, baizik eta auzoko proiektua. Eta
bueno, edo zein kuadrillako partaidea dagoz, dago problemarik. Eskerrik asko, Andoni, uste dut oso interesante izan dela, kontatu diguzuna hemen, eta, gure partetik hau izan da dena, ezta? Eskerrik asko, Andoni, gurera etortzeagatik. Virtualki bada ere, aurrengo kafea aurrez aurre hartzen dugun, eta kontu gehiago kontatzen ditugun. Nahi duzuen arako. Venga, mi esker. Txau, agur. Nire izanik ez karteletan, ta esan dezagun argi, ez zarela behar beste egiten ari. Ez esan baiet. Hauxe izan da gaurko saioa, 11 kontu izan ditugu, Oiana, Aritz, agur esateko unea iritsi da, datorren astean egongo gara elkarrekin, gozatu asteburuaz, eta gaur arratsaldean badakizu, Bai, etxeko lanak hortxe dauzkagu. Markatuta, morez? Hoi da. Aginteak men egiten dizunetan, aurkituko nauzu hemen, izango naizkemen. Zuri ere entzule eskerrik asko beste behin irratiaren beste aldean egoteagatik astelenean ikusiko dugu elkar, goizeko 10 eta 5 naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.